amaituta gaua, ez gaituzte isildu. Eta mila esker etorri zareten guztioi. Maiderrek adierazi duen moduan, gaur, Gipuzkoa eta Donostian, Bildu koalizioa ordezkatuko duten gizon eta emakumeak aurkeztera gatorkizue. Koalizio eredu berri bat da gurea, berritzailea. Bizi ditugun garai berriekin erabat lotzen, erabat batzen dena. Badakigu, herritarrek asperregina daudela alderdien arteko zatiketekin, interes alderdikoiak herri interesen gainetik jartzen dituztenekin, asperregina daudela herri gisa eta eguneroko bizitzan ditugun arazo larriei erantzuteko gaitasunik erakusten ez duen klase politikoarekin. Guk beste muturrean kokatzen ditugu gure buruak. Argi dugu, ekintza batasuna beharrezkoa dela Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea, autodeterminazioa eskuratu dezan. Argi dugu, ekintza batasuna behar dugula instituzioetako poltrona guztiak usteko. Horretarako bildu ditugu indarrak. Herri honetan zabaldu den aukera historikoa bururaino eramateko. Eta era berean, eskutaturik mantendu nahi duen proiektu instituzional ezkerreko eta subiranistari ateak zabaltzeko. Herri bezala aurrera egiteko, ezkerrekoak eta subiranistak garenok gizarte mailan irabazi dugun lekua instituzioetan ere irabazi behar dugulako. Los hombres y mujeres que vivimos en Guipúzcoa queremos ser protagonistas del cambio político y social que vive Euskal Herria. Y estamos convencidos de que Bildu es la herramienta clave para que se consolide el nuevo escenario político. Hoy presentamos a las personas que representarán a Bildu en Guipúzcoa y Donostia. Procedemos de diferentes sensibilidades políticas dentro de una izquierda vasca plural, pero hemos sido capaces de dejar a un lado las diferencias y poner por delante todo lo que nos une para generar una ola imparable de ilusión y de futuro. Somos personas comprometidas con el respeto de todos los derechos de las personas y también con los derechos nacionales de Euskal Herria. Venimos para realizar una nueva forma de hacer política en Guipúzcoa. Los guipuzcoanos y guipuzcoanas nos merecemos un gobierno foral que no sea un chiringuito al servicio de intereses partidistas y personales. Y vamos a trabajar por el interés de todos y todas las ciudadanas. Pueblo a pueblo, barrio a barrio, las mujeres y hombres que conformamos Bildu vamos a poner todos nuestros esfuerzos para hacer posible ese cambio. El camino no va a ser fácil y encontraremos toda clase de obstáculos y zancadillas, pero nuestra determinación es clara y estamos en el buen camino. Estas últimas semanas, las amenazas de impugnación contra Bildu son constantes, pero lo tienen difícil. Ni con todas las lupas del mundo van a encontrar razonamientos jurídicos para impugnar nuestras listas. Están nerviosos y temen que se rompa el status quo actual en el que unos y otros están muy cómodos. Ellos solo pretenden gestionar, nosotros, sin embargo, venimos a transformar, y eso es lo que realmente les pone nerviosos. Batasuna oinarritzat hartuz, subiranismoak aldaketa politikoa lortzeko elkarlanaren alde egin duen apostuak daukan ahalmena sekulakoa da. Eta horrek beldurra eragin du zenbat tokietan. Beldurra Bilduren apostu politikoari. Hortik datoz, beldurretik alegia, koalizioaren zerrendak inpugnatzeko mehatxuak. Tradizio demokratikoa duen edozein estatutan onartezinak izango liratekeenak. Hitz batean esan da, demokraziaren beldur dira. Jendarteak askatasunez hitz egiteari, erabakitzen utziz gero, independentziari eta benetako aldaketa sozialari ateak irekitzearen alde ager daitekelako. Aurrez aurre duten proiektuaren ahalmenaren beldur dira. Subiranistok gure artean lehiatzeari usteko eta proiektu politiko bat elkarrekin garatzeko hartu dugun erabakiaren beldur dira. Eta usten badidazue, gomendio bat luzatu nahi dizuet, ora bertaratu zareten guztioi. Herri honetako abertzale eta ezkertiar guztiei gurekin biltzeko gonbidapena luzatu dezazutela herri eta auzoetan. Bildu koalizioak azken muturreraino iritsi behar du, eta iritsiko da, ez dugu zalantzarik. Así, Bildu va a aplicar otro modelo económico y social más equitativo y más justo. Y por ello se encontrarán con nuestra defensa nítida de todos los derechos de todas las personas que padecen la crisis. Bildu
va a poner punto final a los grandes proyectos injustificados y especulativos que no buscan el bienestar de los guipuzcoanos, sino el enriquecimiento inmediato de unos pocos. Vamos a trabajar por el logro de una verdadera democracia, donde la participación popular no se limite a una consulta electoral cada 4 años. Impulsaremos una democracia plena, una democracia directa y participativa, una Guipúzcoa activa en la defensa de todos los derechos civiles y políticos, y una Euskal Herria que, junto con el resto de territorios, avance hacia su libre determinación como nación. Una Euskal Herria con voz propia en el mundo. Gipuzkoako lurraldean Bilduk eskaintzen duen gizarte berria lortzeko batzar nagusietan lanean jardungo duten gizon emakumeen ordezkaritza ere badugu gure artean. Hauen asmoa eta gogoaren hitza Martin Garitanok ekarriko dugu. Berarekin batera Iñaki Agirrezabalaga eta Ante Rodríguez izango dire. Berarekin izango dugu. Terdi guztioi, herritarren aurrean aurkezten gara gaurkoan. Gipuzkoako ezkerreko abertzaleak eta subiranistak elkarrekin bilduta Euskal Herriaren zein Gipuzkoako lurraldearen geroak eskatzen duen ardurarekin. Ezkerrekoak eta abertzaleak gara subiranistak Gipuzkoan herritarrei egitasmo politikoa aurkeztera etorriak. Ezkerreko egitasmoa. Euskal Herria Gipuzkoatik ere eraikitze helburu duena. Jatorri ezberdina dugu, jakina eta hala bildu gara, aniztasunak indartu egiten gaitxuelako. Gipuzkoara aldaketa ekartzeko asmoarekin, Euskal Herrian eta Gipuzkoan aldaketarako dagoen gogoa herritarrekin partekatzeko asmoarekin gatoz. Aldaketa sakonen garaia da, Euskal Herrian. Aukera horri ateak ireki dizkiogu, baina aldaketa handiak burutzeko protagonistak herritarrak izango gara, edo ez da izango aldaketarik. Bildu egitasmo zabala da, herritarren gogoak eta indarrak batzeko tresna baita. Hurrengo asteetan, Euskal Herrirako eta Gipuzkoarako aukera berri bat zabaltzeko indarrak biltzen jarraituko dugu. Euskal Herrian eskubide guztiak onartuak izango diren egoera bat eraikitzeko. Bakea eraikitzeko indarrak biltzen jarraituko dugu. Horixe baita dugu jokoan Gipuzkoan, maiatzaren 22ko hauteskundeetan, aldaketaren egitasmo politikoa babestuena bilakatzeko aukera erreala da, egizkoa da. Aukeraz, beterikoa da gure herrialdea, aberastasun ukaezina gordetzen duen herrialdea da Gipuzkoa. Herrialde honetan, bizi garen gizon eta emakumeak gara, aberastasun horren aktibo nagusiak. Gizon emakumeez osatzen da gure herrialdea. Ikuspegi hau arrotza bihurtu da zenbaitentzat. Foru Aldundia Madrilen onarturiko politiken aplikazioa itxurako eta enpresa handi eta bankuek exigitutako politiken gauzatzeko instituzio bihurtu dute. Gipuzkoako Foru Aldundia enpresa lobby batek eta alderdi politiko baten interesek urrunetik gidaturiko instituzioa bihurtu da. Gardentasuna beraz, gardentasuna derrigorrezko irakasgaia da Foru Aldundirako. Lioak ireki behar dira. Etxe horretan, haize berriari bidea eman. Foru Aldundiak Gipuzkoar herritarrei bizkar ematen dien une honetan ataka batean aurkitzen gara. Aukera beste arrisku baitauzkagu gure aurrean. Etorkizuna erronkaz beterik aurre ikusten dugun honetan, gidaritza politikorik ez da garatzen Foru Aldunditik, hori garbi daukagu. Arriskuei aurre egin eta aukerei ateak irekinei dizkie Bilduk. Gipuzkoako herritarren ongizatea babestu eta garatu behar da. 53.000 langabetu baino gehiago dauden herrialdean. Lan erreforma eta pentsioen erreformak krudelak izan dira. Ongizatearen estatua eraistera daramaten politiken katalogo batekin datoz bezapean. Arriskuak aukera bilakatu behar dira. Horretarako aukeraren protagonista herritarrak
bihurtu. Porrot egin dute politika neoliberalek, porrot egin du kudeaketa eredu oso batek. Hori da, nazioarteak kolpatu duen krisi ekonomikoaren ikasgai nagusia. Azpiegitura handiak dira agorturiko politika honen izar. Errauskailua, Pasaiako kanpo kaia, Hondarribiko aireportuaren pistaren zabaltzea gelditu egin beharren proiektua dira. Gipuzkoan herritarren interesei bizkarra eman eta enpresa handi batzuen epe motzerako mozkinutxa bilatzen baita. Proiektu hauek ez baitute aberastasun kolektiborik sortuko. Gipuzkoako gizon eta emakumeen etorkizuna gaurkoena eta ondorengo belaunaldien etorkizuna guztiz hipotekatzen dute. Herritarrek osatzen dugu Gipuzkoa deitzen den gure lurralde maitagarri hau. Gipuzkoa ez du izan behar alderdi politiko baten edo enpresa handi batzuen negozioak egiteko joko zelaia. Gainditu egin behar da eredu hori. Gipuzkoako etorkizun ekonomiko eta sozialak eztabaida zabal eta orokor bat behar du. Eragile sozial, sindikal eta ekonomiko guztiei irekia. Gipuzkoa Euskal Herriaren eraikuntzarako aktibo bihurtzea dugu helburu. Euskal kultura eta euskararen aldeko politiketan sakonduz. Euskararen berreskurapen osoaren bidean jauzia eman behar da. Honela helduen euskalduntze eta alfabetatze haren doakotasunean urratsak ematea proposatzen dugu. Euskal kulturaren produkzioan inbertituz, euskal kulturaren sorkuntzari eta zabalpenari bidea eman behar zaio. Hurrengo maiatzaren 22an, herritarren babes handiena jasoko duen proiektua ordezkatzen dugu. Konbentzituta gaude, konfiantza osoa daukagu. Gipuzkoako herritarren interesak begi puntuan aldaketarako gogoz beterik. Hurrengo asteetan aldaketarako hazia gorpuzteko erronkari eutxiko diogu. Bukatzeko, indarrak biltzen jarraitzeko deialdia luzatu nahi dizuet. Herritar orori, Gipuzkoan aldaketak eskura dagoen aukera baita. Ezkerreko abertzale eta subirenisten orori elkarrekin lan egitera deialdia luzatu nahi diet. Egoera nahasia da, jakina, badakigu, mehatxuak eguneroko bihurtu dira. Aldaketaren aldeko indarrak biltzea izango da gure erantzurik eraginkorrena. Animo eta aurrera. Oso merkea da, herriaren ahotik hartu nuen debalde, eta debalde ematen diot herriaren belarriari. Nik ere badut nire egia, eta bankero jaunarenak, bezain bat edo baino gehiago balio du. Nire poesia oso merkea da, herriaren ahotik hartu nuen debalde, eta debalde ematen diot herriaren belarriari. Munduko gauza guztiak gastatzen dira, gastatzen da osasuna, maitasuna, deseoa, bizioa, gutizia, bizia, eta errezen gastatzen da munduko gauzarik iraunkorrena, gogorrenari.